Beraz, gu Diabolo Kiwi taldea gira, Garazitik. Taldea osatzen dugu ni Leirek, Amaiurek gitarran, Aiandek basuan eta Julenek baterian. Baitugu 18 eta 25 urte artean ditugu hor. Lehenik Diabolo Kiwi taldea hasi zuten Aiande eta Julen Etxeberrik. Eta hirugarren mutiko batekin, Xabi Dupuiekin. Eta horiek sortu zuten Diabolo Kiwi taldea. Eta egin zuten kontzertu batzu, gero gelditu zuten, eta laukotean berriz sortu da, berriztatu da taldea dela urte bat. Ez dut zailtasuna handiena, gehien bat materiala dela, edo gero guk xantza dugu, edo suertea dugu, errepikatzeko adibidez errestasunak ditugulako, Aianderen etxean errepikatzen dugu baldintza aski honetan, eta gero, ez dakit, pixka bat gaur egun musika taldeak ere jotzeko behar dute hainitz komunikatu, eta hortan ere lana, komunikatzea ere, edo komunikazioa lana da. Guretzat euskaraz kantatzea eta sortzea importanta zenen ustez, denek gure ama hizkuntza dugu, denek egunero euskara erabiltzen dugu beti lagunekin, familiarekin, beti, eta guretzat zinez naturalki eginda euskaraz konposatzea eta euskaraz kantatzea. Hori bai ginuen, evidentzia bat bezala gure hizkuntza zelako, hori erabiliko ginuela. Eta funkia jotzen dugu, pixkat gure ara, guk entzuten bai ginuen musika estilo hori denek, eta dantzatzeko eta maite baitugu pixkat freskotasun, funkiak ekartzen duen freskotasun edo hori. Bada eszena dinamiko bat, jan denuke, Euskal Herri mailan, eta bada autu hainitz egiten da, estilo hainitz jokatzen dira, musika talde hainitz bat dira, ez dakit, abian bagira beste leku batzutara, pentsatuz, Iparraldean ere ez dela biziki gune urbanizatua edo. Badala ere mugimendu eta Euskal Herri osoan ere jango nuke. Edabideak ere laguntzen dute plaza hori mugiarazten eta pentsatzen dut horren bitartez ere musikariak elgar tresnak badirela ere musikariak elkar ezagut dezaten eta badela ere konsientzia bat musika komunitate konsientzia bat ere jango nuke. Eta beraz taldeen artean, ez dakit izan kontzertu bat lortzeko, bait taldeen artean ere laguntzak ere ongi etorriak dira eta bat dira.